Zazpi bat urte badira jada, laztu zitzaigun larrua, ta azkenean iritsi dela, epaiketaren ordua. Injustizia honen aurrean, hau da barneko horrua, auzipetuekiko miresmena, juezekiko amorrua. Gezurti batek ez du izaten, inoiz 11 bertute, txikitan ala esan zidaten, eta ala nuen uste. Baina jadanik pasatu dira ia 7 urte, gezur bat zenbat luza daiteken ondo demostratu dute. Egunkaria itxiarazi, akusazio faltsuak, geroztik zenbat atxikimentu, idatzi eta bersuak. Gaur Bilbon eta lehen Donostian, zidan oiu berdintxuak, ez dute entzun da ikusi nahi, gogorrak eta itxuak. Bilbon manifa omen gendun gaur, jendeak borondatea, eta askori otua zaio, bertaraino joatea. Baina gauz bat egipintzen hauni, amorrazioz betea, diario basko erosi eta arrazoia ematea. Ta egunkaria ez da bakarra, naiz bera aipatu sarri, 11 gazte ta ezain gazte, kartzeletan daude larri. Epaile bati baldin bazaio, sudurraren puntan jarri, gure herria maitatzen degun, denok gera susmagarri.